Guk daukagun helburua oso antzekoa da herri guztietan. Lehenengo behin egiten duguna da gure hautagailekin, kasu honetan Berangeles eta Ibanekin, egiten duguna da planifikatu zera bisita eta arlo ekonomikoa aztertu, enpresak, albalima da, gero baita ere kultur, kirol, arloa jorratu baita ere, eta baita ere gizarte politikan ingurukoa. Orduan, horrek ematen digu pixka bat herriaren fotografia oso bat. Dugu azkenean jendea oso inplikatu dago bere proiektutan eta etorkizuneko gizarte bat daukagula. Edozein kasutan arazoak ere badaude, oraintxe egon gera Zikareo izeneko enpresa batean helikopteroak egiten dituena, eta azkenean sortu berria den enpresa bat, oraindik ere martxa hartu behar den bezala hartu gabe dagoena, baina proiekzio eta esperantza handia dituzten. Orduan gure funtzioa da eurekin egon, jendearen beharrak ezagutu, aldan neurrian lagundu eta batik bat jendearen gandik gertu egon. Funtzio nagusia eta gure helburu nagusia da orain arte politika egiteko modua Gipuzkoan aldatu, eta batez ere jendearekin kontaktu pertsonal hori mantendu eta indartu. Eta guk uste dugu gainera, ahalegin horrekin jendeak Gipuzkoaren gizarteak politikari buruz daukan iritzi hori pixkanaka aldatuko dugula. Ez dugu ahaztu behar, politikagintza jendeak oso urrun daukala, eta hori konpontzeko erremedio bakarra da jendearekin egotea. Eta hori da hurrengo hauteskundei begira guk hartzen dugun konpromisoa Eusko Alderdi Jeltzalearen ikuspegitik. Gure kezkarik handiena da atez-atezkoa kentzea. Zaigu sistema egokiena iruditzen, badaude beste modu batzuk askoz ere garbiagoak, ekonomikoki sostenibleak, eta erabakiko dugu herriak esaten duna jarraitzea. Galdeketa bat egingo dugu, eta bukatu nahi dugu, zanjatu nahi dugu tema. Ez diogu nahi buelta gehiago eman. Herriari emango diogu, iritzia eta beraiek esaten dutena horri adostuko dugu.